Gautegiz Arteagatarren parte hartze prozesua martxan jarri eta bultzatuz, udalak herritarren behar izan eta planteamenduak batu nahi ditu Gautegiz Arteagan. Herriko planeamendua era garden eta adostasunarekin bultzatuz. Hori dela eta datorren irailaren 21 barikuan, ostiralean, iluntzeko 7etan, Aretxederreta kulturretxean hiria antolatzeko plan orokorraren aurrerakinaren gaineko aurkezpen hitzaldia izango da. Prozesu honen bidez, herritarren planteamendu eta iritziak jaso nahi ditu Gautegiz Arteagako udalak etorkizunea guztien artean eraikitzeko. Erredaktore taldeak APOaren hiria antolatzeko plan orokorraren tramitazio prozesua, edukia eta xedea zein legedia aurkeztuko ditu. Udalak herritarrak animatu ditu parte hartzera. Gogoratu ostiral honetan irailak 21 iluntzeko 7etan Gautegiz Arteagan Aretxederreta kulturretxean.